Gaur forjariak lanak utzirik gatoz guztio kalera, labeak oso itzaldu eta protesta bat egitera. Mailu burdinak bota ditugu antxe bertan bazterrera, ez dugu nahi berriro bere toki hartara lanera. Dinbilidan da gau eta goiza zuetak eien artian, sosegu eta deskantzu gabe geure buruen kaltian. Horrexe gaikik lanak utzirik gatoz guztio batean. Gora bai gora beti gora forjaria, langile trebezintzo eta mailukaria. Lurpera bai lurpera beti nagusia, ez digute egingo nahi duten guztia. Ez badigu ematen errazoia guri, ez badigu ematen behar legez ongi. Zu emango diogu geure fabrikari, eta nagusiaren etxe guztiari. Hiru babarrun jateagatik, horren beste nekepena, erdi ustelik aurkitzen dute forjariaren barrena. Geure kontura egiten dute nagusiek nahi dutena, gure lepotik bizentzen dute bere fabrikara dena. Oso goizetik lanean hasi, zuetak eien artian, dinbilidan bagelditu gabe, guztiz ilundu artian. Arropa dena puskatzen eta osasunaren kaltian. Ez badigute guri jornalik handitzen, berriro gu ez gara lanera bihurtzen. Arrazoz gehiago badugu eskatzen, ez gaituzte inola oiek ikaratzen. Ez badigu ematen errazoia guri, ez badigu ematen behar legez ongi. Zu emango diogu geure fabrikari, eta nagusiaren etxe guztiari. Ez badigu ematen arrazoia guri, ez badigu ematen behar legez ongi. Zu emango diogu geure fabrikari, eta nagusiaren etxe guztiari.